Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Beraz, ni aurtzaina naiz. Momentuan aurtzain etxe batean biltzen gira lau lagunekin edo lankideekin. Eta beraz, errezibitzen dugu aur batzuk. Urtara 13-14 aur ditugu egunka. Eta beraz, hortan hori hartzen da nire lana. Gurasoekin badugu kontratu bat. Eta beraz, errezibitzen dugu eta... Kaixo izadi eta holat. Kaixo. Kirola zari zarela, ze kirolak praktikatzen dira hemen? Senperen bada initz, bada denendako ere, bada futbola, pilota, errubia, bizikleta, kaiaka, eskubaloia, badira hainitz. Eta beraz, horretako goxo da bizitzea senperen horrendako ere, eta denendako bada jostatzeko. Lehen aipatu duzu pixkat kirolarloan aukerak barra ditugula, senperen, eta inguruan. Kulturarloan, ze aukera ditugu? Senperen beraz, bada kantuaren inguruan ere harima, bada kantuaren harim hori. Gero bertsutan nahi badugu izan ere, ari izan ere bada elkarte bat, Lajaldean kokatzen dena. Eta hori da iparraldeko bertsularien elkartea senperen da. Beraz, haintzetan hor dira, ez dakit gaitenen entrenamenduak edo... Entsaioak. Entsaioak hor egiten dira. Eta beraz, ikastente bertsutan hemen hor senperen. Gero dantzaren inguruan ere bada. Lehen ere dantzari gehiagoa zen, hor gutxiago. Penagarri da, baina berba kustintut ere ikastoletan eta aur haintzek itentela dantzala ere. Baina ene adinekoetan haintzek gelditu dugu eta hola da. Baina ari da bereskuratzen hori ere bai. Bai, pixkanaka tipiek eta itente, erakasleak bat dira ere senpertak erakasleak ere hor dira berritz hori bultzatzeko. Baina Eta kirolen inguruan, ze kirol egiten dutzue altsasun gehien bat? Edo ze ekitaldi ez, ze ekintza? Nik uste altsasun, egia esan, altsasun egitea kirol asko. Bai. Ze baukagu atletismo, sakana, atletismo, futbola, dantza ere. Bai, nik ditu daibidez euskal dantza eta berak dantza modernoa. eta biziklismo. Bai, geril, natazion. Hori geriketa, sakana. Eta musika ikasten du Eta jendeak? musika ere. Bai. Ze musika instrumentu? Denetarik. Bai. Baina jende asko dago nik uste. Ja. Eta orokorrean, bertako gazteek, gazte eta ez gazteek ere, nola ematen duzue aisialdia? Tragoetan, ostiraletan badugu poteoa eben senperen. Dira behatze ustatu, eta beraz egiten dugu ibiltzen gira ostatu. Gero biharamunetan, asteburutan kirola, bakutsaren kirola, pilota edo errubia. Eta gero atxetan elkartzen gira, igandentan berdin, eguerditan abian gira jatera elgarrekin eta hori da gehiago.
da bestaren inguruan eta kirolaren inguruan elkartzen gira. Eta harremanei dagokienez, nola sortzen dira bertako herritarren arteko harremanak? Beraz, gaztetan ikastolaren bitartez, gero gaztetxean ere, badugu gaztetxe bat, dola 2 urte arte baginuen lokal bat, orain ez dugu gehiago, beraz ari gira ere bilatzen eskuinta ezker. Eta beraz gaztetxearen bitartez harremanaintz sortuak izan ziren. Eta gero ere besta komitea badugu, bestak antolatzen duen elkartea. Eta horretan ere gazte guzieri idekia da. Eta beraz horrek ere sortzen du elkarkilan dugun harremana. Beraz, Eta geografikoki bertzez herritako jendearekin izaten duzu harremana? Inguruko egiekin, Zuraide, Sara, Azkaine, gero egoaldean ere ipatu den bezala Zugarramurdi, Urdazu eta olako gazteekin harremana badugu. Errango zenuke Pirinioen bertzealde horrekin, berez, Zugarramurdi eta hauek ez daude Pirinioen bertzealde aldean. Badago harremana? Bai, harremana badaz eta gutariko hainitzan bizi dira, beraz gure harat abiatzean han trago batzuk hartzen dugu, bestak ere hurbil ditugu, beraz egiten dugu. Eta beraz harreman hona dugu, gainera jada iparraldeko hainitz badela bestetan eta Zugarramurdin adibidez iparraldeko hainitz heldu dela. Eta hori aspalditik, beraz gu ere hildo horretan segitzen dugu, hor gira giletik, beraz horra. Eta, aisialdiari dagokionez, zer egiten duzu gazteek zuen denbora librean? Nik alba dut kuadriarekin gelditu. Nik asketekin ere oso zaila da. Ja. Baina aukera asko daudela, esango zen. Altsasun bai. Pues mendira joan. Hori bai, oza. Baina mendiz ingurutatuta gaude, oza. Bai, oza, nik zaten dut. Gitza lagunak ez egiten dugu, oso taberna, paseo bat, o mendira. Bai, guauko goitura erritik egitea paseoa. Hori. Ikusten etxeak. Imaginate. Baina bai, hemen ez gara aspertu. Badaukagu zer egin, bai. Eta festa egiteko ere aukera egongo da ez, Altsasun? Gehiegi. Hemen gehiegi daukagu, bai. Hemen sobra. Astebururo beti. Ona etortzen da edo askotan, Fama dauka, azkenan Altsasu da sakanako herririk handiena, eta jorranak daude. Bai, oza, eske literal dauzkagu astebururo. Bai, astebururo zerbait dago. Eta urtean zehar, eske zen, ekartzen zinen igual Iruña batekin Altsasun, eta astebururo eta aterako zarez, bai, eske Altsasun beti dago zerbait. Eske horrela da. Bai. Orduan arroz zaudete zuen herriaz, ez? Bai. Pixkat bai. Eta jendeak Altsasun bidaiatzen du, bidaiatzeko ohitura dauka, edo uda honetan nabaritu duzue jendea atera egin dela? Bai. Abuztuan nabaritu da asko zen. Bai, abuztuan ikusten da jendea falta dela. Bai. Baina bai, badauka ohitura bidaiatzeko. Eta Altsasun harremanak non sortzen dira? Kalean, ikastetxean, lanean, sare sozialetan? Nik uste dut. Sare sozialetan igual gutxien, baina bai hori lanean, ikastetxetan taula. Eta hori, eta gero bero baita, pues hori. Elkartzen zarela hori festetan. Hori da. Uste duzue sare sozialek eragina izan dutela Altsasun harremantzeko moduan? Harremantzeko igual ez? Osea, zer, etxean gelditza da ezer, osea, harremantzeko... Adibidez, jende berria ezagutzeko, edo hori, edo etxetik ez ateratzeko eta mugikorrarekin, jendearekin hizketan egoteko. Ja, nik uste dut, osea, nire ondoan ez dut ikusi inor hori. Nik uste dut hemen... Orduan mugikkorrek ez diote lekuak kendu kalean egoteari. Ez, baina bai egon dira aldaketa batzuk, mugikorrak adibidez orain festak prestatzeko batzarrak egiten dira, eta hori sare sozialetatik bidaltzen da, mezu pasak eta hola, orduan hori bai daukaz aukera, jendea ezagutzeko, herriko jendea ezagutzeko, baina como tal sare sozialetatik ez. Funtsezkoak dira sare sozialak. Zure ustez, baute eragina handia gure bizitzetan? Bai, hori
Ni hartzen iz deia, ni aur goizetan jekitzen iz egiten duen gauza hori da, begiratzea Instagram edo Facebook edo lako gauzetan. Gero atxetan ere lokartu haintzin hori da egiten dena. Alta niz eguneantzak zuta inbeste begiratzen, baina goizetan eta atxetan hori egiten dut. Eta hemen gazte guztiak hori egiten dut ere. Haintzetan oartzen gira ez dugularik mezurik idazten edo ez dugularik begiratzen eta ari bagira mintzatzen lagun batekin. Ez gaitu nahi erantzuten bere gauzarekin maitea, hor gira oartzen, zari gira ez dugu ez gira mintzatzen, gehiago telefonarekin gira. Hori, ustez ez da bakarrik hemengo arazo bat, orokorrean ere uste dut mundu guztian ala bilakatzen ari dela. Eta hemen pentsot ez girela gehien unkituak horrekin berba. Erango zenuke mugikorrek batean lekuak kendu diotela zuzenean egote horreri? Bai, hori xor da bai, deia mugikorrarekin oartzen gira ez girela beti libre edo tranquila, ez da egoiten bagira lasaiki badugu edo mezu unio bat edo dei bat, eta ez baginuen hori hor bai lasai izan ginen, ez da gu hor gira bakarrik gure buruarekin, baina badira alde txarrak, badira alde honak ere, ez da behar delarik norbait deitu bederen mugikorrarekin egiten da, eta beraz, bai. Aipatu dituzu, alde honak eta alde txarrak. Ze iradokizun baduzu, sare sozialentzat eta mugikorrentzat etorkizunerako? Iduritzen zaut gerozta gehiago segituak girela orain. Egia da orain Googleekin, horrekin dena badakiela, ez bauzu izena emaiten ez, baina izena emaiten bauzu, kondu bat egiten bauzu, dena daktela zure gainean. Hori Facebookekin berdin, denboran ere Snapchat eta horiekin ere berdin. Ez dakit nora joanen giren, baina kusko agian egumataz ere hori guzia utziko dugula, baina zaila ikusten dut mutukotz bizia hori gabe. Hortaratu gira beti mugikorrekin eta hortik ateratzea pausa handi bat izanen da eta zaila izanen da, baina berdineko batez hortuko dugu. Eta uste duzu etorkizun batean beste eragin bat izan dezakela edo uste duzu horrela jarraituko du? Teknologiak ero sorreratuak daude hor, ez Nik dakit uste ja. dut baiet, teknologia gai den buelta ematen orain, bai ikasketan ari da ja ordenagailuekin da horrela, nik uste dut bai emango duela buelta. Zein uste duzu edela Altsasuko jendeak gehien erabiltzen duen sare soziala? Instagram. Bai. Eta TikToka? Nik uste dut Jende asko dauka, erabiltzen duela, baina gehiengoak... Ikusteko bideoak. Bai, hori da, baina gehiengoak Instagrama dugula, bai, nik uste dut baietz. Eran bezala, hasieran, Altsasu eta Senperen arteko senidetasun harremana dugu gida, saio honetan. Iparraldeko eta hegoaldeko herriek senidetasun harremana sinatu zituzten, ez dakit noiz. Eta pixkat elkar ezagutza hori zer nolakoa den ikusi nahi dugu. Zuk ezagutzen duzu, Altsasu? Altsasu ez dut baita ezpada ezagutzen. Egia da, Altsasuren ezagutza egin dut Senperen intzelarik, ez da baginakien elgarrekin ginela, baina gero sustut ere izan den Altsasuko gazteriaren inguruan izan diren atxiloketengatik, hola dut gehiago ezagutu, baina gero egia berez ez dut ezagutzen eta gazteria ere ez, eta egia da uste dut denboran egina izan zela, ahemana izan zela Senpere eta Altsasuren artean, egin zituztela ekitaldi batzuk eta geroztik ez direla eginak izan. Beraz berdin zuen bitartez orain goiti eginak izanen dira, agian. Espero dugu, noski. Nik gomendatzeagatik hango inauteriak, ederra dire. Ados, agian. Hori da, uste dut inauterian inguruan eginak izan zirela gainera.
Orduan, bueno, senetasun harreman hau badago, benpin sinatuta, zer erango zenuke, anaitasun harreman hauek laguntzen dute elkar ezagutzan edo hor gelditzen dira, paparean? Gure kasuan, hor ez dugu harremanik haiekin, baina bai, ikusten dut, bai gorin adibidez, Tafaiarekin duten harreman hori, zinez azkarra dute, beraz, horiek gomitatuak dira Tafaiara, Tafaiakoak ere gomitatuak dira bai gorira, beraz, pentsu dut, hola gu ere hasten bagira haiekin urtara heltzen algilera, beraz, berdin, gainera pentsu dut, jauteriekin guk ere hemen baitugu jauteriak, ez dira animalekoak, baina badugu jauterien harima, maite dugu hori. Badago ze partekatu, ez? Bai, hori da, badugu bestarekiko eta ere hizkuntzarekiko errestasuna ukaren duguen ustez ongi akomeatzeko, beraz agian bai, egiten alko dugu, zerbait. Espero dugu xaloa hor egotea hau bultzatzen. Bai, esker. Eta, bale. Eta, bueno, ze irudi duzuzu pixkat, iparraldeko, barkatu, hegoaldeko herri inguruan. Eta, bene, barkatu. Eta, beno, konta iguzu, ze irudi duzu hegoaldeko herri inguruan? Badirela egi biziki politak hegoaldean, eta astut nola bizi diren ere, eta denak kanpoan dira, tabernetan, poteuen inguruan, eni pertsonalki adibidez badugu txaranga bat eta mugitu girela hegoaldean, eta ohartzen girela ze presiagarriak diren, eta bizkidekiak dira, beti loiteko tokietan eta atxemaiten dituzte etxeak, apartamendoak edo lokalak guretako, eta beti umore honean, beti bada anaitasuna, eta hori ustez ez dute desberdintzen iparralde hegoalde da erri bat gira, eta hori ikusten da haien egiteko maneran. Eta Pirinioek... Esaradore garai naiz, 26 urteko fisikoki eta Baztango eskubaloi-taldean jokatzen duen muga politikoak. Bertze jokalaritako bat. Ustez gehiago politikoa da. Ikasketak Iruñen burutu adibidez, ditut eta kulturalki orain adibidez, arkitekta bat naiz. Senpere hartzen badut, errugbia haintz bada senperen. Beraz, errugbiaren inguruan egonen dira gehiago hemen iparraldean. Baina beste batzuk adibidez musika maite badute, ebe hor joanen dira gehiago hegoalderuntz, eta musikaren inguruan badute ala ere, bada ala ere fama musikaren inguruan. Beraz, ustez kulturalki da, politikoki ere bai ez, eta hegoaldea Espainiari lotua da, gehiago, hemen Frantziari, eta batzuek ez badakite euskara, mugatuak izanen dira hizkuntzarekin, baina oroak hala ere elkartzen gira guztian haiekin eta horiek ere gurekin. Badut ustela ere gu gehiago joaiten dira erat, horiek unat baino. Desberdintasunez ari garela, desberdin bizi gara alde bateko eta bertzeko gazteak? Bai, hemen ez gira initzetan ez dugu ikusiko plazetan eta aurrak futbolean ari, pilotan ari denetan eta edo burasuak poteoen hartzen. Hori gehiago etxean egonen dira eta aterako dira atxetan tarteka, hola. Ez da bizi moldean ustez. Egoaldean badirudi gehiago ateratzen dira eta elkartzen direla plazetan eta hori da ederatzen dut garanik. Eta, beste herri baten inguruan hitz egingo dugu orain. Ezagutzen duzue Senpere herria? Bai, baina herri urratsuagatik. Herri urratsuagatik. Eta pertsonaien bat ezagutzen duzue
Igual, ezagutuko dugu, baina ez dugu jakingo igual hangoa dela. Osak ez dakigu. Uste duzue Pirinio mugak eragin handia duela Frantziako euskaldun jendearekin harremana izateko? Zakit. Ia lejos, orduan. Zakit. Eta kulturalki desberdinak garela uste duzue? Bueno, kulturalki desberdinak ez dakit, ez dut uste. Osea, bai, badauzkagu gauzak, pues, badaukagu harremana gure artean euskara dela. Hori. Baina, osea, bera dituzten ikustu doktora batzu, daukate Frantzian aldean daude pixkat. Ja, desberdinak dira, Juan. Zer galdetuko zenioke Senpereko pertsona bati? Boa. Edo Pirinioen aldeko beste pertsona bati, beste aldeko. Ea jorrak egiten direnan. Nolakoak diren jorrak, bai. Hori, bai. Horren bai, elkarrizketa amaiera emateko, azkeneko galdera parrastarekin joango gara. Zure ustez, Senpereko txokorik politenak, zeintzuk dire? Badia zumaitzu, aipatzen alda lakua. Senpereko lakua, egiten baita irriugatz hori egiten da, Senpereko lakuan. Eta beraz, aski famatu da hori jendako. Gero bat dira Xantar Barbara, mendi bat. Hori elbajun auzoan dena. Lajunera joeten algira hortik, gero Senpereko jana ere bada, leku gozoa da ere biltzeko. Gero bada ere gurutze suria, hori Senpereko kasko batean. Senperea geri da eta nahi bauzu egun batez pentsatu edo ze autu erabaki arazoaz eta zentratzen ziraz. Erabaki garrantzitsu hartzeko, ez? Hori da, behan gozo da jendako. Urteko egun sinalatuak, herri urratzez gain, zentzu dira? Beraz, Senpereko bestak baitugu ekainean, ekaine bukaeran, eta horiek besta ederrak dira. Nik adibidez maite dudan eguna da astelena. Astelenean hor zahar guziak eta gazte guziak elkartzen gira. Eta egiten dugu beraz poteoa, behatzi ostatuen itzulia. Beraz, 60 bat gira elgarrekin, kantuzari, eta gero jaten dugu elgarrekin ere, beraz, kristoen giroa da, eta eder da ikustea hori. Eta gero bada ere bildotsaren eguna, egiten duguna maiatzaren lehenean uste dut, edo apirila bukaeran. Eta hori ere gozoaz, eta senpertar guziak elkartzen gira, eta veganoak ez dira kontentzanen, baina ere bestaren inguruan da gehiago oinarritzen. Gero baitugu jauteriak, hor ere giro polita da, eta gure datu garrantzitsuena pentsote erriugatz. Jakin dugu, Altsasukoak gurengo jauterietan hemen izango direla. Bai, eski. Kanpoko bateri, Altsasuko bateri, inoiz ez dena Senperen egon. Zer kontatuko zinioke Senperen inguruan, kontu mateko zein den duen xarma? Senpereko xarman ustez da kantuaren inguruan den maitasuna. Hori gero hala ere dependez zelekutan atxamaiten giren, eta Senpere biziki handia da. Biziki handia da, badira oso hainitz eta beraz dependen kokatzen giren. Hor joeten magira Doniban eruntz, elbajun auzoan. Hor huartzen gira giro frantsestuagoa dela. Gero egian bertan eta amotze auzoan hor giro euskalduna da zinez. Eta beraz, kantuarena bada, gero bertsularien, ez dira bertsulari hainitz, baina bada bertsuaren ere... Jaraipena? Bai, pixkat. Ez da inbeste ere bertsuarena. Galdu da, lehen baziren bertsulari hainitz Senperen, ezagunak, baina orain ez da ametsak zailuzik hemen. Eta egun bateko plan bat proposatu beharko bazenioke lagun bateri, zen izango zen? Behar ba, erriko bestetan astelena, gero astelena guk maite dugu erritar gisa, gero kanputiak batek ez dakit zer pentsatuko duen, baina hala ere giro polita da, bada
bestaiteko manera polita. Gero bestenaz, besta aparte kirol munduan, iten aldira gauza initz hemen, pilota, errubia eta dena, beraz nahi badu pilota nahi izan badira pilotari unak senperen, eta beraz horra, gero trago horren inguruan, poteoa ere edera da, eta gero bukatzen alda edo zein egialdeko bestetan, eta hori dena elgarrekin, beraz, ara. Planona, otordun bat egiteko aukera ere badugu, senperen? Otordua, bazkarion bat. Bai, bat dira ostatu bizkionak emana. Hori egia da, xantza dugula senperen, eta bat dira ostatu bizkionak, eta ez dira kario, beraz, ongi da. Gomiatzen dugu, nafartarei eta Altsasukoei. Denei. Nahi behute etorri besta egin nahi duenak, besta egin nahi duena etor da dila eta Eta orain bai, azkeneko galdera, ze galdetuko zenioke Altsasuko gazte bateri? Hobeki ezagutzeko? Ze galdetuko niokena? Ea bero den edo motibatua den ahemanetan sartzeko gurekin. Eta gazteria hor zinez badugu gazteri ona, euskaltzalea, eta beraz ustez badela manera elkarrekin lan baten egiteko, lan edo ibilaldi polit baten egiteko. Eta beraz gu motibatuak direla, beraz ea bera ere ala den. Berbizpitu beharko dugu, hemen Xaloatik kudatuko dugu autobusoaren kontua, eta erango diegu hemendik badugula espedizio bat. Gizuek guztiana. Ja bukatzeko, ze etxoko gomendatuko zenidakete Altsasutik ikusteko? Ikusteko ja mendia. Oso politak dira. Gero ja lasai egoteko, ja pues, Eskerritik, hori. Baina hori, pues adibez, Jusburu, oso polita da, San Pedro Kopazioa. San Pedro polita da, bai. Eta zeintzuk dira Altsasun egun seinalatuak? Zein egunetan etorri behar dugu Altsasura, bai edo bai? Eski badaude asko. Santagera, hori, kintoen eguna hori izaten dela Otsaian. Bai, Otsaiak 8 o ez dakit nola. Gero ere bai, hori ruralak. Gero San Juan. Zer, adibidez hemen, gero San Juan egunean, San Juan gauan elkartzen gara hemen herriko guztiak afaltzeko eta zaki gero ona dago. Gero ere bai San Pedro. San Pedro, hori da. Eta pero ja, pues, nik uste dut gaunak eta hori ja, pero eta onak direla, baina ez dira gureak bezala. Eta Altsasu maitatzeko ja, zerbait jakin behar dut Altsasuren inguruan, maiteminduta joateko hemendik. Jende jatorra garela. Jende jatorra gara, nahiz eta igual kaletik ikusten balen bazituko igual gaizki begiratu, baina jende jatorra garela. Hasian gara pizkati txiak, baina gero... Ni me encanta hacer amigos, o sea... Baina gero bai hori. Baina hori, pues... Normalean hori... Eta kanpotik etortzen bada pertsona bat, ze plan egingo zeniokete egun batean? Zer ikusi behar du eta zer egin behar du bai edo bai? Nik uste... Osa, bago... Probatu mengo janaria, ze dago delekuak... Oso ondo jaten dena. Bai. Baina hori, nik uste dut lehenabizi pasoa, pues masa menditik eta bazkaldu, pues ez dakit. Ez que menos oso ondo jaten da. Bai. Oso ondo jaten. Baina, Maior, mi esker haunitz, gaurkoan ateak irekitzagatik. Espero dugu, erraten zuren mugimendu horien berpizkuntza horiekin jarraitzea, eta, ederki segi. Mi esker gainitze, aio. Bertze bat arte. Eta hor daitezkera dut astebururo, ze hor dago... Zerbait egongo da bai o bai? Eta... Ongi etorriak zaitela.